tumba Jesús, María y José. Alla que, alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Adiskideo, ikusi duzu bezelaio horietan atzaia, atzai txiki, atzai handi, atzai mutu deguna. Alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Lo leriremo, osho del kosho, negua leche chocoa. Lo leriremo, osho del kosho, negua leche chocoa. Lo leriremo, hiru errege, izan baten arrastoan. Lo leriremo, tranka, tranka, tran, hirurak zaldiz badoan. Alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Adiskideo, ikusi duzu bezelaio horietan atzaia, atzai txiki, atzai handi, atzai mutu leguna. Alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Alla piccola tumba risponde la piccola tumba Jesús, María y José. Urtero bezala Zumarragako Lasai Elegazpi ikastetxeko ikasleok jaiotza eta krisma lehiaketan hartu dugu parte. Krismak eskolan bertan egiten diren bitartean, etxean burutzen dira jaiotzak. Hori baita hain zuzen ekintza honen helburua. Etxean eskulanak egitea, etxekoen inplikazioarekin gurasoen laguntza jasotzea eta gabon giroa sortzea. Jaiotza eta krisma lehiaketara aurkeztutako lanak eskolan bertan erakutsiko ditu. Lehenengo ikasleek, irakasleek eta gurasoek ikus ditzaten. Gero, Aristi kulturetxera ekarriko ditugu herritar guztiak ikus ditzaten. Aurten gabonetako porrak egongo dira ikusteko gure erakusketa. Aurten urtarrilaren 5 arte egongo da zabalik. Lehen hezkuntzako 5. mailakoek DBH lau arte parte hartu dezakezu jaiotza egiten. Lanak binaka edo hirunaka egin ditzazkezu. Materiala erosita izan dezake, baina baloratuagoa da birziklatua. Aurten materialak originalak izan dira. Materialez zaratago irudimena dute lehengai nagusi. Jaiotzetan zura, zirkuito elektrikoak, artilleak, plastikoak, kortxoa, papera, kartoia, harriak, pinaburuak, lastoa, belarra, oihalak eta beste 11 objektu ikus daitezke. Lasaieko irakasleak beti harritzen dira. Dagoeneko dena ikusi dugula uste dugunean, kombinazioak eta materialak erabat berdintzen dituzte, esan ohi dute. Jaiotza sarituak. Lehenengo saria Auzue Karrera, Laine Romero eta Maren Begasek egindako lan ederrak jaso du.
Material desberdinak erabili dituzte detaile espositako antzoki koloretsua irudikatzeko. Bigarren saria, Ander Txefrak, Nikolas Estalaio eta Iker Garcesek blonda erabiliz egindako lan fina eta dotorearentzat izan da. Hirugarren saria, Ander Barriga, Telmo Praka eta Iker Salvatierrak egindako lanak jaso du. Oinarri bezala partxiz hartu du eta jaiotzako irudiak erabiliz belenetarako bidea irudikatu dute. Kaixo, gu, Uxue, Alaine eta Maren gara. eta jaiotzako lehen postua irabazi du. Gaur azalduko dugu nola egin dugun jaiotza. Jaiotzak egin ditugu bakoitzaren etxean eta batzutan geratu gara lo eta faltzera. Materialak dira paper pinotxo, goma eba, palomitak, arrokak, argiak Eta kartoia ere. Ideia sortu zen eskolan geunden patioan eta sortu zitzaigun ideia lehenengo teleferiko bat egitea. Baina pixka bat arraroi zela iruditu zitzaigun eta telebista bat egitea pentsatu genuen. Eta azkenean antzerki bat egiten bukatu genuen. Lehenengo asko liatu ginen eta antolatu ziguten pixkat gurasoek, baina gero ja bakarrik egin genuen. Eta hau da gure jaiotza. Laugarren saria Daniel Merino eta Luka Merino nahientzat izan da. Urtero bezala lan originala eskaini digute, gaur egungo egoera bat aurkeztuz. Bosgarren saria Ander Imaz, Ibai Lopez eta Ekain Ruedak egindako lana jaso du. Hauek espazioan oinarritu dira bere jaiotza irudikatzeko. Eta azkenik, seigarren saria Maialen Gutierrez eta Paula Ibarzabalentzat izan da. Hauek ere lan ikusgarria egin dute, material desberdinak erabiliz eta irudimena landuz. Zorionak saredun guztiei eta mila esker parte hartu dutenei egindako lan bikainengatik. Esan bezala, hau guztia ikusgai egongo da gaurtik urtarrilaren 5 arte, eta animatzen zaituztegu Zumarragako Zelai Aristi Kulturetxera gerturatu zaitezen, gure jaiotza eta krisma ederrak ikustera. Hemen daukagu guk egindako jaiotza, 5. saria irabazi duguna. Eta pixkat oinarrituta dago ikusten duzen bezala espazioan, ilargean bereziki. Eta okurritu zitzaigun beti saiatzen geharako jaiotza originalak edo aktualitatearekin erlazionatuta daudenak egiten. Eta okurritu zitzaigun espazioa egitea, pandemian abidibidez ospitale bat egin genuen eta Ukrainako gerrarekin gerra bat irudikatu genuen. Eta aurten egin dugu espazio bat, eta hemen pixkat ikusten duzue gauza, beti dauden gauzak ez, adibidez erreken bakoak hemen edo Astoa, eta hemen Jose, Maria eta Jesus. Eta beti saiatzen gara horrela originalak egiten, baina betiko materialak erabiliz ez, kartoia, papera, hemen plastiko pixkat ere erabili dugu, eta pixkat hori da. Adiskideo, ikusi duzu bezala horiek, anatzaia, atzai txiki, atzai handi.
Eskerrik asko eta jai zoriontsuak denoi.